liburu berdean alegindu gara karga ekologikoak, historia ekonomikoa, humanoa, demografikoa hori guztia jasotzen. Eta hori liburu berdeak ekarriko du, eta gaur ona ekarri ditugun orientazioak, lau galderak ere badira, aurreko hilabetetan egin ditugun herritarren foroetan lurraldearen gaian atera diren elementu nagusiak, eta beraz, lau ardatz hartu ditugu, ezta? Hiriak lurraldean, landagunea lurraldean, tokiko estrategia ekonomikoak eta azkenik ekonomia zirkularra. Ikusten duzuen bezala oso lotua produkzioari, oso lotua nolabait ere esan dezagun lurraldean bizimodua izateari, eta ez behar bada, eta gero horri gehitu diogu iraunkortasunaren faktorea. Guk amesten duguna da Bizkaia orekan, Bizkaia orekatu bat. Tokian tokiko ezaugarriak kontutan hartzen dituena, baina denetan ekintzailetza ikusi dezakeguna. Hau da, jarduera berriak sortzen eta desagertzen, berritzen, enpresa barruetan edo berriak bere kabuz izaten. Ikusi nahi dugu eskualde guztietan daukan industria bere indargunetan oinarritua geroz eta lehiakorragoa izaten. Hasten, internazionalizatzen, langileen ongizatean eragiten. Ikusi nahi dugu baita ere talentua, lurralde bakoitzean euren ezaugarrien arabera ezagutza bat garatzen, talentu bat garatzen, formazio zentroak eta bar hasten. Eta ikusi nahi dugu lurralde bakoitza bere ezaugarriekin, bere lokalismotik, baina munduari konektatuta. Lehentasuna izan behar du landaguneak ekoiztea, bertako jenden elikadura. Hori izan behar da lehen funtzioa. Nekazarientzat oinarrizko gauza da, eta ardura emaiten du eta motivazioa emaiten du jakiteak berak ekoizten duena norientzat eta nora doan, baina kontsumitzailearentzat ere zentzu osoa dauka jakiteak kontsumitzen duena, nuntik etortzen den, nola egina den eta nork egina duen. Eta beraz, elikadura da landagunea eta hirigunearen lotura organikoa. La metrópoli la entendemos, la entiendo yo, más bien como una unidad competitiva que supera los límites municipales y que agrupa a todo aquello que está a su alrededor, y ahora hablaré de qué es el alrededor, y que de alguna manera interactúa diariamente. Este cambio de paradigma, de unidad de medida, es lo que determina, a mi entender, que pasemos al siguiente concepto del que se habla extensamente, que es Euskal Hiria. En una transición en la economía circular tiene que haber perdedores. Y bueno, os podéis imaginar, los más lógicos son los que aquellas empresas, yo que sé, pues que se dedican a la extracción de petróleo o lo que sea. Si pasamos a una economía circular, es lógico pensar que en cierto modo van a perder. Pero para mí la clave es pensar en las gestoras de residuos como posibles perdedores. Si lo hacemos bien, habrá menos residuos. Con lo cual, las empresas que se dedican al reciclaje y a gestionar residuos pueden ser unos perdedores, incluso aplicando los conceptos bien, deberían serlo en parte.